www.radiogorgia.info. Bueno, ba, gaur hemen ELA, UGT, LAB eta Comisiones elkartu gara. Nafar gobernuari interpelatzeko, bueno, ba, behar beharrezkoa dela lehen erresidentzietako lehen hitzarmena. Erresidentzien inguruan hitz egiten dugunean, emakumeen munduan hitz egiten dugu, sektore feminizatu batean, eta horrekin batera prekarizatua den eremu batean. Pandemia garaiak egoera azaleratu egin du, bai, hauen lan baldintzak okertuz, eta batez ere, bueno, ba, azpimarratuz, eta funtsezkoa iruditzen zaigun, eta horregatik hemen gaude, Nafar gobernuari interpelatuz, ba, behar beharrezkoa dela erresidentzietako lehenengo hitzarmena, Nafarroako lehenengo hitzarmena. Ahora vamos a proceder al registro de las firmas. En total son 1852, ¿vale? Ahora vamos a entrar dos personas para que registrarlas, ¿de acuerdo? Chao, chao, chao.